Egunon Joseba, amentxega Luisa eta Bernardo, tate gozotegian aurrean Markinen. Guazen barruruz gure gozokisek ikusteko. Tate gozotegixe nire birra itxitxek zabaldu eban, gerra denporan Frantzin egon zan, eta han Frantzinik ez iban gozogintzan lanbidie eta bertora etorri zan. Eta orduen zabaldu ban tate. Ez daukegu data zehatzik no zabaldu zan, baina badakigu 1 urte baino gehiago direla. Zalantza barik, kokoti gure produktu izarra da. Markinen bizi zendan jentie kanpora jundana eta berriz etortzen danak, eurentzako ez da bakarrik produktu gastronomiko bat, sino euren umetasunera eramate itxuen oroitzapenak dira. Eta anekdotan bat kontatzeko mileka daukeuz, baina bueno, markinarrak eukidabe beti oitxurie medikuan eta oie zenien beti kokote dozenatxu bat eruteko eskerrona adierazteko medikuei edo holan, beti markinetik kokote dozenatxu bat. Bueno, eta hori nahi bozue jungeinke barrurutz, obradorera, eta nire itxek erakutziko zue zelan egiten ditzen kokotiek. Ze bera da, maixurik onena hori erakusteko, bera izango litzake. Kokotian osagaiak, hemen dauku arrautza gorringuk, esni eta anisan aroma. Eta ontxe azukri botakotzegu, naztako apur bat, da oin urune botatzegu. Da oin osagaia guztizekin, dana naztako. Bueno, hemen daku ja masi egin de, da oin atabigu erreposetako horrengo guni. Lehen markinen eguen lau konfiteria eta danok itxeben kokotik. Ze Antondea badi, idatzi bane karta bat markinoko alkatiei, da eskatzen kokotian errezeti. Ze joko floralen egon zan markinen da proba iban kokotik. Baina alkati erantzun iban, errezago izango dela markina etorti kokotik jatat ostabez, berak eitzi baino. Sekretu guztiak ezin da kontatu, bestelan kokotian mitiko horia galdu ingo zan. Hemen dauke ja masi erreposatu eta oin bierran hasiko masakin, kokotik gehiago. Hemen dauke txapi urunaz kokotik laban solte egon daizela, hasiko txapetan epintzen. Hasi nintzen 7-8 urte, obradorin bai apurtzu baten, eskolatik urten eguerdi zen, aitxai da mai laguntza, da gero atzaldi nostalde eskola, da gero 12 urtaz denpora